Itzaldi amatasun boioen inguruko itzaldiarekin. Bueno, pia bat ohar ditut holan aipatzeko, espero ez errez astea. Bueno, lehenik eta behin aurkezpenetan eta esatea iniz eta zeilak keinu hizkuntzan itzaldia interpretatu egingo dutela. Bueno, holan bizkor eta pizkat nire gainetik entzearen nire burua aurkeztea modu bizkor batean Lorena Rejo naiz. Beste gauza batzuren artean batzu edo askoren artean militante boio feminista eta ama momentu honetan horrela aurkeztuko dut nire burua gaur. Eta bueno, ba urteetan zehar Gasteizko mugimendu feminista eta LGTBIQ kolektiboko kide izana ez Gasteizen, baina orain direla 3 urte ume bat izan nuen eta bueno, pues pizkat hori komplikatu egin zait eta gaur egun eta neurri batean horregatik ere bai nago hemen onosera arabedirratiko kideko irratiko kidea naiz eta hor militantzia horretan kokatu nire gaitasun guztia, oso mugatua, baina hortze gabiz. Holan bizkor june aurkestearren, hori jakingo zuetzean dagoela COVID-a duelako, orduan lehenik eta behin mila esker alegina egiteagatik naiz eta hori floja egon edo gurekin egoteagatik gaur. Berarekin edo ingo dugu solasaldia gaurre amatasun boioen inguruan. Holan, ez dut inor aurkeztu eta holan pentsatu dut pizkat egitea, pizkako katzea arren bera 1984ean jaioa, 2006ean kazetaritzan lizentziatua, eta bueno, neurri handi batean Pikara magazineko kidea izateagatik ezagutzen dugu, Argiako kolaboratzailea, Berria eta beste komunikabide baturen artean, bi liburu ditu argitaratuak, 10 ingobernables eta Abrir el melón 2020. Urtean. Eta, bueno, ni bera alde honetatik eta bueno, pues ezagutzen duan enean, bagenekien eta badakigu, oindira urte batzuk ama izatea erabaki ondoren, amatasun boieroen inguruan hausnarketa eta lanean ibili da. Gaur amatasun boioak nola sistema heteropatriarkalaren oinarriak arrakalatzen dituzten edo gogo eta egingo dugu berarekin eta pizkate gogoeta horrekin hasteko bururatzen zitzaidan edo galderetariko lehenetariko galdera bat zan nola definituko zenuke zuk amatasuna, zer da ama izatea, pizkat galdera horiei lehenik eta behin erantzun emotea, zertan bereizten den amatasun boioa hetero amatasunetik eta nola amatasunaren oinarria den binkulo biologikoa edo kolokan jartzen duten amatasun boieroak. Horiek pizkazien lehenengoko txanda honetan edo nahi nizkionak edo planteatu juneri. Así que... Bueno, arrastion guztioi, esan bezala, pena handi sartu dut etzetik itzaldia emoteko behar hau, baina zer egingo diogu. Eta eskerrik asko Lorena aurkezpenagatik, eta bueno, hemen nire aldamenean virtualki egoteagatik, eta bota didazun lehenengo galdera, berez nik itzaldia imaginatu dudanean, ez neukan aurre ikusita, eta iruditzen zait, oinarrizko galdera bat, gaiari heltzeko, ez? Eta oso interesantea dena. Zer da ama, ez? Zer den amatasuna eta nor den ama. Orduan ez naiz filosofoa, nik
zetaria naiz, eta hortaz egingo dudana da beste pertsonek ni baino azkarragoak diren pertsonen ideiak ekarri, ez? Orduan bereziki interesgarria egiten zait Sara Lafuente Funes soziologoaren ekarpena, Mercados Reproductivos izeneko bere liburua biziki gomendatzen dizuet, eta berak, bueno, gogora ekartzen du, ba, gure gizarte patriarkalean aitatasuna biologiak esartzen duela, ez? Hau da, aita da haziaren emailea, ez? Semena jartzen duena, eta hori da legeari begira eta gizartean ere, ba, amaboioek seme alabak ditugunean, oraindik ere ba, ohikoa da, ba, norbaite galdetzea, bueno, eta umea handitzen denean, kontatuko diozuen orden aita, edo aitari buruz galdetzen badu, osea, beti badirudi aita existitu behar duela, eta aita egiten zaituena ez da ume bat hastea, eta umearekin egotea, hartu emana, baizik eta semenan zure karga genetikoa jartzea, ez? Aldiz, amatasunaren kasuan, gure gizartean, eta legeak hori ere berresten du, amatasuna haurdunaldiak eta erditzeak, ez, baldintzatzen dute. Hau da, ama, esan nahi dute hori dela hegemonikoki pentsatzen dena. Ama da, ia beti, ba, haurdun egoten dena eta umea mundura ekartzen duena. Orduan, Sara Lafuente Funesek azaltzen du, horregatik, bikote heterosexual batek arazoak dituenean, ba, haurdunaldi bat haien kabuz lortzeko, normalean klinikek errezago proposatzen dutela obuluen donante bat batez baliatzea, semen donanteaz baino. Zergatik, ba, bikote hetero horretan, amak ez duelako bere amatasuna zalantzan jarriko, obuluak bereak ez badira, azken finean berak izan duelako umearekin hartu emon fisiologikoa, haurdunaldia eta erditzaren bidez. Aldiz, aitak bere aitatasuna zalantzan jarriko du, ba, jendarte patriarkal honetan aita delako, ba, lotura biologikoa duena. Bai, bestetik Itziar Alkorta zuzenbide zibileko irakasleak ere gai hau ateratzen du haurdunaldi subrogatuen auzian, ez? Eta berak esaten du, bueno, ba, munduko hainbat legedietan desberdin erabakitzen da nor den ama. Espainian esan bezala legeari begira ama da erditu dena. Hori da. Orduan berdin du obuluak beste emakume batenak diren eta berdin du beste pertsona bat izango den, ba, ume hori haziko duena. Orduan honekin esan nahi dudana da, ba, gure jendartean bi sinismen ditugula legeak berretsi egiten dituena eta babestu egiten dituena. Bata da aitatasuna ukaezina dela, eta horrek ama boiontzako, ba, mehatxu bat suposatzen du. Jakingo duzuenez eta gerora hobeto komentatuko dugu, ba, Espainian ama boiok tutelaje moduko bat bizi dugu, ez? Bermatu behar dugu erregistro zibilean ez dagoela semen donante ezagunik. Zergatik, ba, egongo balitz eta horrek epaitegi batean bere aitatasuna aldarrikatuko balu, ba, berez legeak arrazoia emango liokelako, naiz eta badagoen kontrako jurisprudentzia, ez? Orduan, bueno, ba, hori, aitatasuna da sakratua, da, osea, patriarkatuan, ba, ez baian ez dagoena, eta aitatasuna da bakarrik, ba, espermatozoideak jartzea, ez? Aldiz, amatasunaren kasuan, legearen arabera ama izatea eta simbolikoki ama izatea haurdunaldia daramana eta erditzen duenak, ba, suposatzen du ama boion artean, bueno, a ber, barkatu, osea, COVIDarekin nago pizkat batzutan liatzen naizena, baina, osea, esan nahi dudana da, amatasun boieroek talka egiten dutela, ba, printzipio honekin. Hau da, jendarteari begira ama da haurdun egon dena eta erditu duena. Eta horrek jartzen du ama zaurduna, ba, egoera oso zaurgarri batean eta aitortza falta handiarekin. Bai, familia, jatorrizko familiari begira, inguruari begira, zein epaitegi batean bukatzearen mamu horrekin beti, ez? Orduan nik uste dut, ba, amatasun boiok, ba, bai, zalantzan jarri dugula betidanik vínculo biológico en centralitatea,
bai binkulo biologikoarena, hau da, guretzat aita, aita ez dago, ez bada, aita horrek parte hartzen duelako, ba, ba, era adostu batean eta implikazio altu batekin, ez? Bestela aita ez dago, oza, eta behin eta berriro esaten dugu, ba, zemena jarri duen tipoa ez dela aita, ez? Orduan, hori, ba, ba, lege hori zalantzan jartzen dugu. Eta baita ere zalantzan jartzen dugu, ba, hori, ez? Haurdunaldia eta erditzaren zentralitatea eta gure diskurtsoa oro har da, ba, biok garela amak, bi ama boio baldin bagaude, edota adopzio bidezko amatasuna eta amatasun biologikoa ere, ba, plano berdinan edo jarditzakegu, nire ustez hori ere, ba, a ber, amatasun proiektu heteroetan, normalean amatasun biologikoa da lehenengo aukera, ez, buruan daukaten lehenengo aukera, eta hori txarto ateratzen bada, ba, beste aukerak planteatzen dira. Aldiz iruditzen zait, gure proiektuetan, edo gutxienez, bueno, argitu nahi dut, hitz egingo dudala ama boioi buruz eta ez ama lesbianoi buruz, ulertuta boioak garela lesbiana edo bisexual politizatuak, bai? Ba, bueno, bizi dugunak boierismoa, ba, alternatiba heteropatriarkal baten moduan, ez? Orduan, niri iruditzen zait, ezagutzen dudanez, ba, amatasun boioaren diferentzia bat dela, ba, gure kasuan, amatasunera ez garera inertzia bidez heltzen. Beti da, ba, prozesu oso kontziente bat, gure buruarekin asko eztabaidatzen dugu, gure bikotekidearekin baldin badago asko eztabaidatzen dugu, eta hasieratik, ba, bueno, badaukagu aukera hori, ez? Ba, ba, patxadaz sentitzeko zer den amatasunaren desioa, zertan datzan, zehazki zer desiatzen dugun, ez? Hau da, bikote hetero batean, printzipioz, ama izan nahi dudala erabakitzen badut, ba, nik ekarriko dut aurra, ez? Nire obuluekin saiatuko naiz ekartzen, aldiz, ba, boieron artean, ba, ba, horizonte hori, ba, zabalagoa da nola bait, ez? Eta gure artean erabaki dezakegu, ba, bale, igual nik daukat ama izateko grina, baina ez daukat erditzeko gogoa, edo eta haurdunaldia eramateko gogoa, edo eta ez dut haurdunaldia edo erditzea bizi nahi, baina edoskitzea bizi nahi dut, eta hori ere, bada, aukera bat. Nik ustuz dela, leyenda urbana puntu bat daukan aukera bat, baina hor dago, edo eta izan daiteke, naiz eta esan dudan, ba, gure artean lotura genetikoa zalantzan jartzen dugula, ba, izan liteke, ba, erabakitzea, ba, nik nahi dudala, edo gustatuko litzaidakela, lotura biologikoa izatea umearekin, ez? Eta hor dugu, ba, ropa metodoa, gero horri buruz ere horri helduko diot aurrerago, ez? Orduan, bueno, barregatik iruditzen zait aukera asko ditugula, baina tamalez sistemak aukera horiek ba izten dizkigute eta adibidez ba gero luzeago azalduko dut nola, bueno, adopzioaren kasuan, nazioarteko adopzioa ba ez da aukera bat, soilik aukera hori daukagu herrialde oso oso gutxitan eta bestela ba egin behar duguna da ba bikotekidea baldin ba, osea bikote bat baldin bagara, ba ama bakar moduan batek adopzioaraman eta orduan ba armairuaren barruan bizi beharko dugu amatasun hori ba administrazioari begira eta, ez? Beste aukera bat ba azkenean sistemak saiesten duena edo osapusten duena da autoinseminazioa eta lagunen arteko akordioak posible da, baina azkenean ba traba asko jartzen ditu sistemak eta beti dago hori epaitegietan bukatzeko ba, mehatxu hori. Bueno, ez dakit Lorena ados egongo zaren, gero komentatuko dugu, baina nire artean sumatzen dudana da, ba, berez, ama boiok nahiko genukela, ba, askatasun osoz, ba, amak izateko, edo guraso izateko, modu eraldatzaileak arakatzea, baina azkenean sistemak eramaten dizu, ba, klinika pribatura, edo eta osakidetzara. Eta osakidetzan baldin bada, ba, protokolo oso heteroarautu eta zurrunekin, ez? Gero hori azalduko dut hobeto. Eta bai, ba, bueno, hori hasteko. Vale. Orduan, hori Lorenak planteatu dizkidan lehenengo galderen arira, eta ondoren, bueno, ba, nik prestatu dudana da pizka bat, ba, komentatzea nire ustez, edo, ba, gure militantzia esparruetan landu dugun eztabaiden arira eta ba nola bizi den amatasuna ba mugimendu feministaren baitan, ez, edo komunitate feministaren baitan eta bereziki ba lesbofeminismoan eta komunitate boioetan, ez. Orduan hori izango da nire lehenengo asmoa eta gero hori ba
ba, bueno, harremanean jarriko dut, ba, hainbat kidek kontatu didatenarekin. Orduan hori azaltzeko, emango diot konpartir pantaila momentu bat, eta kontatu nahi dizuet, bi liburu hartuko ditudala erreferentzia gisa. Bueno, eskuman daukasuna, maternidades queer, hori bai kalera, oza, liburu dendetan aurkituko duzue, Gracia Trujillo eta Eva Abrilek koordinatu duten liburu kolektibo bat, eta hortan nire ekarpena izan da, ba hori ez, ba orain landuko ditudan kontraesanak eta korapiloen inguruan aritzea, ez? Ba adibidez, amatasun boioak armairu, oza, ikusgarritasun boioa sustatzen duen edota armairu berrietan sartzen gaituen edota kortze berrietan eta bueno, horrelako korapiloak, ez? Eta bestalde ezkerretan ikusiko duzuena, uste dut La tribu de las amatxus boio, boio amatxuen tribua, euskaraz ere aterako da, histeria kolektiboak koordinatu du eta da bueno, amatasun boioen proiektuan, histeriak martxan jarri duen proiektu honetan egin ditudan elkarrizketa eta sorta. Orduan 10 familia boioi elkarrizketa egin diet, gehienak Euskal Herrikoak, baina baita ere Estatu Espainiarrekoak eta bueno, ba hortan agertzen diren kideek egindako ekarpenak eta hausnarketak erabiliko ditut gaur oinarri gisa, bale? Bale, orduan, ba bueno, bakizue, amatasun feministen horrelako estanda bat ari dugula bizitzen, ez? Eta horrek agian zer ikusia du, ba, orain arte mendebaldeko feminismoan amatasunaren aurkako jarrera gailendu delako, ez? Amatasuna instituzio gisa, ez? Kritikatu izan da, ba, zapalkuntza patriarkalaren oinarritzat hartu delako, eta normala da. Osa, amatasuna, osa, patriarkatuan amatasuna derrigorrezkoa izan da, ez? Heterosexualitatea derrigorrezkoa izan den bezala, eta hortaz, ulertzekoa da, ba, mendebaldeko feminismoan, ba, Simone de Beauvoir, Sulamith Firestone, Marcela Lagarde, edo Celia Amorós bezalako antropologo, filosofo eta barrek, ba, amatasunetik askatzeko mezu hori bidali izana, ez? Edo autonomiaren balioa, lehenestera, bueno, gonbite hori bidali izana emakumeoi, ez? Orduan kontua da, ba, teoria horrek mugimendu feministan errotze handia izan duela eta hainbat militante feminista historikok edo esango dut aitortu dutenez, askotan horrek suposatu du mugimendu feministaren baitan ba, emakumeak ama izan direnean inguruan jaso duten jarrera izan dela ba, mesfidantzakoa, mespretsukoa inkluso edota bueno, ez? Ba, zure amatasuna da aukera pribatu bat eta ez etorri umearekin asanbladara zirikatzera, ez? Nolabait. Orduan adibidez Maite Garbayo, ez? Arabako militante feministak orain dela gutxi irakurri dut Arabako emakumeen asanbladaren babesarekin egin zuen ikerketa bat eta hortan esaten zuen gaztelaniara egingo dut salto, que la insistencia en desligar sexualidad de maternidad llevó a muchas mujeres integrantes del movimiento feminista a vivir sus propias maternidades con culpa e incomprensión por parte de algunas compañeras. Eta ildo beretik, Justa Montero, Madrilgo militante feminista historikoak ere, onartu du adibidez Granadako bigarren jardunaldi feministetan, oker ez banago, 1900 1979an ospatu zirenak, ba, hori amatasunaren eztabaida oso bortitza izan zela eta bueno, ba, azkenean teorian geratu ziren kideek, ba, hori ez, ba, ulerkortasun gutxi transmititu zutela ba, ama feministekiko. Edo, bueno, irakurriko ditut bere hitzak, quienes veíamos la maternidad como imposición, fuimos intransigentes, dimos poco espacio para las mujeres que querían vivir la maternidad de una forma distinta. Puede ser de enorme utilidad volver a los debates y planteamientos teóricos de entonces si se contrastan con lo que hemos logrado cambiar con nuestras prácticas no hegemónicas. Si no, parece que no cuenta nada cómo hemos conseguido transformar la vida de muchas mujeres.
Orduan, bueno, hau esan da, iruditzen zait, ba, azken urteotan, ba, alduntze prozesu moduko bat egon dela, eta emakume askok esan dutela, bale, feminista naiz, buelta pila bat eman dizkio eta amatasunaren desiraren kontuari, saiatu naiz desira hori desera ikitzen, baina beitu, ba, nik esperientzia hori bizi nahi dut, eta iruditzen zait, nik esperientzia hau bizitzeko dudan modua, eraldatzailea izan daitekela, edo gutxienez saiatuko naiz hori sistema patriarkala arrakalatzen, ez? Eta hori bereziki presente izan dute, ba, familia familia ez patriarkalak martxan jarri dituzten emakumeak edo emakume edo boioak, ez? Orduan adibidez, La tribu de las amatxuz boio liburu honetarako elkarrizketatu dut Elena Bizkaiko emakume asanbladakoa, Elena Peli, batzuk agian ezagutuko duzue, berak bikiak ditu eta ama bakar boioa da, ez? Orduan, karo, berak ba, duela, ez dakit, 12 edo 13 urte esango nuke, umeak izan zituenean, ez zuen espero, bere asanblada kideen aldeko, bueno, mespretxu edo mesfidantza jarrera hori, ba, oso argi ikusten zuelako, ba, bere familia zela familia tradizionala, eta hortaz zergatik lotu bere familia proiektua ba, patriarkatuarekin, ez? Orduan berak nire elkarrizketan esan dit, Asanbladan 61 emakume parte hartzen genuen garaietan, 5 baino ez ginen amak. Hala ere, ez nuen epai hori espero, feminismoa traizionatu omen dudala. Azken finean, sortu nahi nuen proiektua ez zen patriarkala, ez nintzen ezkonduko, ez nuen tipo batekin egingo, argi neukan nahi nuen bizi proiektua aurrera ematea nire eskubidea zela, eta segurtasun hori feminismoak eman zidala. Horregatik, bueno, berak esaten du, feminismoa gorpuzteko bide bat dela niretzat ama bakarra izatea, ez? Orduan hori txoke hori, talka hori askotan ematen da. Nola ama boioentzat, amatasun boioa dela berez, feminismoa gorpuzteko bide bat eta modu bat, baina inguru militantean askotan ba, aipatutako mesfidantza edo epaia ba, asumatzen dute edo, ez? Batzutan modu esplizituan eta beste batzutan ba, modu sotilagotan. Agian paranoia izango da, ez dakit, gero kontatuko didazue zuen iritzia, baina hori esaten dute behin eta berriro. Orduan, bueno, aipatu ditute Gracia Trujillo eta Eva Abril, Maternidades Queer liburukoak, eta haiek uste dute amatasunaren kontrako diskurtso feminista heterosexualitatetik egina dagoela. Bai? Orduan esaten dute. Uno de los elementos que compartimos en este amplio mundo de las maternidades boyeras queer es el deseo de criar, de educar, de cuidar. Se ha peleado mucho el hecho de que no sea un horizonte impuesto, pero tenemos todavía pendiente ver qué hacemos con las maternidades deseadas. Hori esan du Graziak, eta Eva Abrille que gaineratu du. Para mí, la maternidad está siendo de todo menos una trampa. Y me parece que muchas veces esa visión se hace sobre todo desde las feministas hetero. Lo problemático yo no creo que sea la crianza, así en general. Yo creo que el problema es ser mujer cis feminista y enamorarte, acostarte y compartir crianza con personas que no creen que el feminismo sea el único camino para el cambio que claramente se necesita. Por eso yo creo que cuantos más espacios y lugares conquistemos las personas que tenemos maternidades invisibles o invisibilizadas, más fácil será para otras poder imaginar otras formas de criar y de vivir en general. Bueno, hau esan da gero, iruditzen zait, ba, lagungarria izan daitekela, ba, egile, erreferentziasko egile, barkatu, erreferentziasko egile lesbo-feministen gana jotzea, ez? Orduan, zer ekarri dezakegu, ba, Monique Wittig eta Adrienne Rich-en pentsaeratik edo diskurtsotik, ez? Bueno, esan bezala, ni naiz kazetaria, orduan nik, oza, ez naiz sakonean Monique Wittigen pentsamenduaren, ez, transmisorea edo, baina, bueno, irakurri dugu pentsamendu heterosuzena eta batez ere azpimarratu dugu lesbianak ez garela emakumeak, ez, ideia hori, lesbianak ez gara emakumeak patriarkatuaren desertoreak garela. Hortaz, amatasuna bada patriarkatuak ezarri digun oinarrizko agintea, nire galdera da. Lesbianok amatasunaren desertore izan beharko genuke
Ala, agian amatasun boioa bada amatasun patriarkalaren desertzioa egiteko beste modu zilegi bat, ba ez dakit, ez? Baina, bueno, niri iruditzen zaidana edo sumatu dudana da, askotan, ba, kolektibo boio feministetan dagoen premisa, hau dela, lesbianok ez gara emakumeak, eta hortaz, askatu behar gara, ba, zapalkuntza patriarkalez, besteak beste amatasunaz, ez? Hori da, nik behintzat sumatu dudana. Baita ere, ba, amatasuna, ba, instituzio burgesarekin lotzearena, edo eta instituzio bat tradizionalarekin lotzearena eta bueno, ba, boiera gisa horrekin apurtzearen premia edo, ez? Ba, iruditzen zait, oraindik ere gailendu egiten dela ba, talde lesbofeministetan. Aldiz, nire ustez bereziki lagungarria da Adrien Ritzengana jotzea, eta emakumeagandik jaioak liburuan, berak bereiztu egiten ditu amatasunaren esperientzia eta amatasunaren instituzioa. Eta horrez gain, bereziki interesgarria da, ba, desberdintasun hori azaltzeko, alderatzen duelako heterosexualitatearen instituzioarekin. Bai? Hau da, arazoa ez da heterosexualitatearen praktika, baizik eta instituzioa. Orduan, bueno, ba, ekarri ditut hemen zenbait pasarte. Maialen Berasategiren itzulpena da. Amatasunaren instituzioa ez datza, zehazki, ume bat sabelean eraman eta gero ura hastean. Ez behintzat, heterosexualitatearen instituzioa intimitatean eta maitasun sexualean datzan baino gehiago. Biek ezartzen dituzten aginduen eta baldintzen arabera, zenbait autu egin daiteke eta beste zenbait ez. Instituzio horiek ez dira errealitatea, baina gure bizitza ba, zedarritu egiten dute, ezta? Eta orduan, bueno, ba, irakurri baduzu emakumeagandik jaioak, Adrian Ritzek bere esperientzia, osea, bere esperientzian oinarritzen da, hiru seme izan ondoren, ez? Ba, amatasunaren inguruko hausnarketa mamitsu hau egiteko, antropologikoa, eta, bueno, bere ondorioa da, ohartzen naiz, egiatan, alienatuta, ninduela amatasunaren instituzioak, ez egitateak. Hau da, gu ez gaude alienatuak ama izateagatik, hau da, haurdunaldia edo ez haurdunaldia, osea, haurdunaldia bizitzeagatik edo laguntzeagatik, edo eta ba, amatasun proiektu batean implikatzeagatik, baizik eta amatasunaren instituzio patriarkala da. Gu zapaldu edo alienatu egiten gaituena. Karo, galdera da zein neurrietan amatasun boioen proiektuetan ere instituzio honek zeharkatzen duen gure esperientzia, bai? Hori aurrerago ikusiko dugu edo ez dakit, solasaldian agian. Jarraitzen didazue edo Bai. ez erosoa den online itzaldi onlineak egitea. Vale. Orduan, nire ustez, ba, bueno, bota dut galdera bat, pizkat erantzun barik, ez? Ba, boierak ez bagara emakumeak, desertoreak baldin bagara, ba, izan behar dugu amatasunaren desertore, edo aldugu amatasuna berplanteatu, ez? Beridatzi, berasmatu, ez? Bueno, argi dago, ni ama izan baldin banaiz, ba, nire apustua bigarrena izan dela, baina lehenengo apustua ere iruditzen zait, ba, zilegi eta estrategikoa. Orduan, nire ustez, Adrian Ritzetik tiraka, bigarren galdera izango litzateke, ia amatasun lesbikoak antipatriarkalak diren, edo behintzat amatasun boioak antipatriarkalak diren, ala heterozuzentasunerantz bideratzen gaituzten. Bai? Orduan, nire burua ustea da, hori, ia, amatasun boioan amatasun patriarkala eraldatzeko gaitasuna dugun, ala amatasunak boiook heteroarauean sartzen gaituen, ez? Orduan, zein da nire erantzuna? Ba, Adrian Ritzek gehien aipatzen duen hitza, ambivalentzia. Bai? Osea, bi gauzak gertatzen dira. Amatasunean bi gauzak gertatzen dira une oro. Ba, umeak maite eta gorrotatzen ditugu, amatasunarekin superpozik gaude edo eta somos madres arrepentidas, bat batean hori gertatzen da 5 minuturo. Ez dakit Lorena, baina niri gutxienez bai. Orduan, neurri berean niri iruditzen zait, ba, bueno, gure esperientziak direla supereraldatzaileak, orain emango ditut argudioak, baina arrakalatzen dugula pila bat jendarte patriarkala, eta baita ere onartuko
galdetuko dizuet, iruditzen zaidala, ba, amatasunak berriro ere bidaltzen gaituela heterolandiara. Eta heterolandia horretan murgiltzea, ba, ez da samurra askotan, bai? Orduan, bueno, hori azalduko dut orain. Vale, orduan esan bezala hartuko ditut amatxu boioen tribua liburu honetako hainbat aipu, hainbat pasarte eta bueno, ba, nik aldetzen diet elkarrizketatu guztiei zergatik uste duten, bueno, zer ekarpen egin dezaketen gure amatasunek feminismora eta baita ere zer ekarpen egiten dugun amatasunera, bai? Orduan, bueno, hainbat pasarte irakurriko ditut. Eredu heteronormatiboarekin batez etortzea bera, lana banatzeko modu bidezkoago bat, mahaigaineratzea, eta zaintza ulertzeko modua. Hau da, horiek dira, ama boio feministok egiten ditugun ekarpenak. Hau esaten du, uste dut, bueno, berdin du, eske nahastuko naiz izenekin. Eredu heteronormatiboarekin batez etortzea bera, hau da, ekarpena egiten dugu, ba, erakusten dugulako familia batean ez duelako zertan aita bat egon beharrik, eta hori berez bada antipatriarkala, lana banatzeko orduan ba, modu bidezkoagoan egiten dugula, eta zaintza ulertzeko modu desberdina daukagula, bai? Bikote heteroseksualekin alderatuta. Bigarren aipu bat, gure umeak tratatzeko dugun modua ere, bada eraldatzailea eta bada ekarpen bat, ez? Normaltasunaren bidean sartzeko ez egintuzten gure gurasook. Baina guk normaltasun horrek ez dugu sinesten, bai? Normaltasun horretan eta ez dugu transmititzen hori gure aurrei. Orduan gure aurrekin zalantzan jartzen dugu normaltasun hau eta ahaldundu egiten ditugu. Eta pertsonak eta haien anistasuna errespetatzeko esten ditugu. Baita euren burua errespetatzeko ere. Orduan, adibidez, Larrara Txokola izeneko ama boio migratu guraso bakarrak esaten du, bueno, saiatzen ari naiz pantaila konpartitzen, baina zapustu egin zait, esaten du, ba, nire ekarpena izan dela, feminismoari ume indartzu bat ematea edo, ez? Eta, bueno, iruditzen zait, beste perspektiba hori ere interesgarria dela. Vale. Bueno, aipu gehiago. Zartako bat gara hetero arauarentzat. Izpilu bat eskaintzen diegu feminista heteroei. Haien gizonezko kideen jarrera batzuk justifikatzeak feminismoari ez diola laguntzen ikus dezaten. Bikotearen barruan berdinak eta erantzunkideak izateko nahia eskaintzen dugu. Hobeto bizi daitezkela erakusten diegu. Boio feministok neurri batean ies egin diogu emakumen kategoriari, bai? Esan bezala desertoreak gara. Eta sistemaren arrakala horretan sartu gara, arnaza hartzeko, esperientziak sortzeko eta ama izateko eta munduan egoteko modu berriak asmatzeko. Gure desioen jabe eginda, ama izateko desioaren jabe ere bai, etengabe heteropatriarkatua deseraikitzen ari gara. Bai? Osa, hau izango litzateke ikuspegi baikorra, esango dugu, ez? Ba, bueno, gure amatasunak superiraultzaileak direla, etengabe, ba, erakusten dugula, ba, posible dela gurasotasuna desberdin praktikatzea, eta bar, bai? Izpilu bat gara, esaten du beste kide batek. Hori izan da, bueno, gehien errepikatu den ideia. Boiera feministok gauzak beste era batera egiteko asmoa ekartzen dugu, kolektiboan gainera, bai? Alaber, guraso izateko beste referentzia batzuk ekartzen ditugu. Leio berriak irekitzen ditugu. Askatasunerako bideak irekitzen dizkiegu ama heteroei, ez? Edo boioak ez diren amei. Orduan, bueno, hori da ikuspegi positiboa, baina aldi berean nik onartu nahi dut amatasun lesbikoek badaukatela heteronormalizaziorako gaitasuna, bai? Edo sistemak hori bilatzen duela. Orduan, bueno, ba, dakizuenez, Euskal Herrian talde lesbofeminista gehien-gehienek edo ia guztiek bere garaian ezkontzaren instituzioa kritikatu zuten, bai? LGTB kolektibo, ez, ba,
asimilizionistenek edo kontserbadorek edo ba, eskontzeko eskubidea aldarrikatzen zuten garaietan, ba, lesbofeministek kritikatu zuten, parodiatu zuten, ez, ba, ba eskontzaren instituzio hau, ez. Orduan nik beti aipatzen dut David Cameron, Erresuma Batuko presidentea izan dakoaren hitz batzuk, ez. David Cameronek esan zuen, bera ez egoela ezkontza homosexualaren alde, naiz eta kontserbadorea izan, baizik eta hain zuzen ere kontserbadorea delako. Bai, bueno, argia da. Hau da, kontserbadorea izateak zer suposatzen du? Ba, nahiago dutela edo errezagoa dela gehi eta lesbianak onartzea, ba, ezkontzen bagara, semealabak izaten baditugu, ez? Hipotekak eta guztia, ba, ez dakit, ba, saunetan eta posporno topaketetan egoten bagara baino, ez? Orduan, bueno, bai, onartzen zaitugu, baina zure proiektua heteronormatiboa baldin bada, ez? Eta kontserbadorea eta guztia monogamoa eta bar, ez? Orduan, bueno, niri iruditzen zait, ba, amatasun boioak modu askagarri batean bizi nahi ditugunean, ba, etengabe topo egiten dugula hainbat arau heteropatriarkalekin, ez? Eta horiek azken finean neurri handian mugatzen edo baldintzatzen dutela gure amatasunaren esperientzia, bai? June, bai. Ez notu nahi interrumpidu nahi zinilako horre, pantalla konpartitzea utzi aldo zuzera. Ui, bai. Pantalla eta bintzat zure zu izat hor, hola, hoeto. Desatzen konpartitzaren, asaietuko nahi ez konpartitzen eta kitxu. Orduan, bueno, ba, ikusi duzu jarri dudala laboralkutzaren iragarki hori, bai, agertu da horretik ezagutuko duzu fijo, eta gustatzen zait bala kolektiboak etengabe aipatzen duela pink washing, ez, joeraren ba, adierazle euskaldun gisa edo, ez? Orduan, bueno, nik neuk ere beti daukatu oso presente, eta azken finean, ba, hori da irudia, ez? Ba, bale, ba, lesbianak onargarria gara, ba, zuriz jantzi eta eskontzen bagara, hipotekak kontratatzen baditugu, eta ba, umeak modu normatiboan ezten baditugu, ez? Orduan, ba, nola inposatzen du hau estatuak, ba, lehenik eta behin, ba, legeak eskontzera behartzen gaitu, oraindik ere, ez? Ama boioi, nahi baldin badugu, ba, bikoteko bikideak hasieratik izatea ama, bai, tutore legalak. Bestela, ba, eskontzen ez bagara, ba, egin beharko duguna da, ber, printzipioz, ba, bueno, edo sekulako borroka juridiko aurrera eraman, edo ama zaurdunak umea adoptatu, bai? Bigarren baldintza da, ospitale edo klinikaren ziurtagiria, eraman behar dugula erregistro zibilera, bai? Orduan iruditzen zait, honek autogestioa ostopatzen duela zeharu, ez? Ba, azkenean, asko, bueno, beldur gara, edo beldur dira, ba, ezagun baten semena baliatzen baduzu edo eta, bueno, ba, ez dakit, norbaitekin txortan egiten baduzu edo dena delakoa, ba, gertatuko dena da, ba, joango zarela erregistro zibilera eta trabak topatuko dituzula. Naiz eta hori, ba, Alicanteko bikote batek borroka juridiko bat irabazi zuen, ez? Eta jurisprudentzia dagoen, esanez, ba, honek gure intimitatea urratzen duela, bai? Jakingo duzu Espainiako gobernuak bueno, ba, esan duela, hau aldatuko duela, baina oraindik ez dute aldatu eta denbora izan dute. Ez dakit zein zergatik den horren zaila hori, ba, ba, baldintza hori kentzea. Bestetik boierontzat, ba, autogestiorako bide bat izan da, semen banku internazional bat, krioz deitzen dena, orduan internet bidez aukera daukagu semena erosteko, eta Espainiako fertilitatearen lobiak honen kontra egin du eta lortu du egun bakarrik osasun langileek izatea kriozen semena erosteko aukera. Orduan orain arte, ba, bueno, gure kasuan adibidez, gure lehenengo saiakera horrela egin genuen, ba, etzean, internet bidez erosi genuen semena, eta gainera horrek, bueno, hainbat desberdintasun ditu, baina hori, ba, lortu da bide hori, sarbide hori mugatzea. Bai?
Eta bestetik iruditzen zait, ba kaltegarria den beste kontu bat dela, erregistro zibilean ez dela posible bi guraso baino gehiago inskribatzea, bai, tutore gisa. Eta nire ustez hau aldatu behar dugu. Eta gainera, bueno, daukat ideia bat hor buruan, iruditzen zait, ba Gasteiz izan zela ba sexu berdineko pertsonen, ez? Nola da? Unión Civil, ez? Lotura harreman zibilak arautu zuen lehenengo udala, orduan ba polita izango litzatekeela Gasteiz ere izatea abanguardia honetan, ez? Orduan, bueno, nire ustez hiru ume batek hiru edo lau edo bost guraso edo tutore legal izatearen aukera, nire ustez hori ba oso eraldatzailea izango litzateke, ba gurasotasuna familia nuklearretik eta bikote monogamotik askatzeko, eta iruditzen zait ba hori gainera amatasun boioetarako ba oso lasaigarria izango litzatekeela, ez? Ba azken finean ba hori laguna implikatu nahi baldin badugu ba gure proiektuan beldur garelako, ba lagunak gizonezkoak aitatasuna aldarrikatzen du, ba litekena dela ba epaileak berari arrazoia eman eta hortaz ama zaurduna babesgabe ustea, bai? Hirurak ez daukagulako lekurik, ez? Liburu familian. Familia liburuan barkatu. Orduan, bueno, nire ustez hori da estatuak esartzen dituen hainbat mekanismo heteronormatibo, bestetik lagundutako ugalketa daukagu. Esan bezala, ba, publikoan Osakidetzan gertatzen zaigu, ba, protokolo heterozentratuak, heterozentratuen menpe gaudela. Hau da, nik, bueno, nire esperientzia hori da, ba, ginekologoari berdin zaio, zu izatea 27 urte dituen boiera, edota 29 urteko, bueno, hor exageratu egin dut, baina esan nahi dut, naiz eta zuk fertilitate arazorik ez eduki, ba hormonazioa proposatuko dizute, ba proba inbasiboak egingo dizkizute, falopioen trompetan eta hori guztia. Eta nire ustez ba hori da borroka eremu bat, ba lesbofeminismoak ba landu beharko lukeena edo, ez? Eta gero hasieran aipatu dut ropa metodoa eta orain saiatuko naiz. Bueno, ez dut konpartituko, baina esan nahi dut dizuet, ba, niri adibidez etengabe agertzen zaizkidala Instagramen eta kliniken iragarkiak metodo ropa hau saltzen. Orduan, bueno, norbaitek ez badaki, ropa da in vitro teknika bat, non bikote lesbianoan batek obuluak jartzen dituen eta bestearen umetokian transferitzen diren obulu horiek. Orduan, klinikek egiten duten marketinga da, hau dela irtenbidea lesbianen bikoteetan biak izateko ama. Bai, orduan jarri nahi nizuen infografia bat non ikusten den hau. Ba, bat da, horrela saltzen dute, bat da ama biologikoa, obulua jarri dituelako, eta bestea da ama aurduna. Bai, orduan, bueno, nire ustez diskurtso hori espero dut, bueno, ez dakit zen neurrietan oihartzuna duen, ba lesbiana ez politizatuen artean, baina ama boioak ba honen kontra egiten dugu, iruditzen zaigulako gure ekarpena dela hain zuzen ere hasieran komentatu dugun lotura biologikoa zalantzan jartzea, ez? Eta behar hori ez izatea, bai? Orduan zer gertatzen da? Ba, bueno, elkarrizketetan bikote batek erropa metodoa egin zuen, eta esaten dute. Oso polita dela, esaten ziguten behin eta berriz. Bion aurra izango zelako. Eta hau esaten du ama ez aurdunak. Nire geneak izan edo ez izan, biona izango zela erantzun nien. 10.000 euro baino gehiago ordaindu genituen bosa jakeren gatik. Bai, orduan, bueno, kristolako negozioari dira egiten klinikek, ba hori, ba, erropa metodoa 10.000 euro direlako, eta intseminazio arruntak, ba hori, saiakera bakoitza 1.000 euro inguru, ez? Gainera, askoz ere inbasiboa da, fizikoki, emozionalki, eta hori guztia. Horrekin ez dut estigmatizatu nahi aukera hau, ezagutzen ditu delako poio feministak erabili dituztenak erropa metodoa, ba, osasun kontuen gatik, edo eta arraza kontuen gatik baita ere, eta bueno, hori interesgarria da. Eta momentu batean, iruditzen zait, bai izan dela, bai izan daitekela, ba, horrelako estrategia kurioso bat, ba, metodo erropa erabiltzen badugu, osea, bai egia da, familia lesbofoboak, ba, pizkat, ba, nahaztu ditzakegula, ez? Ba, familia lesbofoboentzat, berez, ama da, aurdun eta erditu, ez? Dena, eta besteaz da ama, baina zer gertatzen da, gero gumeak beste amaren antza baldin badauka, dibidez. Ba, bueno, niretzat hori ere, ba, izan daiteke, bueno, ba,
ba, interesgarria edo apurtzailea, baina berez iruditzen zait, ba, klinikaen propaganda zeharo heteronormatiboa dela eta hori, ba, talka egiten duela, ba, filosofia boioarekin, bai? Eta gero, bueno, ba, egin ditudan elkarrizketetan asko agertzen da, lehen aipatu dudan frustrazio bat. Eta hori da, askotan boiera feministak komunitate queerretan bizi garela, jatorrizko familiarekin urruntza izan dugu, askotan jatorrizko kuadrilekin ere apurtu egin dugu, bai? Lesbofobia gatik edo hetero arauarekin apurtu dugulako. Eta aldiz, askok... heterolandiara migratu dugu, ez? Osea, hasiera batean sexilioa bizi izan genuen gure sexualitate askatasunez biziltzeko, baina amak izan garenean heterolandiara bueltatu gara. Ba, zergatik, esate baterako, ba, gure auzo queerrak ez direlako oso bizigarriak, eta joaten gara landa eremura, adibidez, edota ba, familia, jatorrizko familia agertzen delako ba, euskarri sendoen gisa, eta hori asko aipatzen da baita ere historioetan, eta hori atzekabez bizi dugu, ez? Ba, adibidez, ba, uste genuela gure aizpa aukeratutako aizpak izango zirela, ez? Ba, izeko eta azkenean, bueno, ba, bere bizitzak prekarioak direlako, ez egonkorrak direlako edo ez daukatelako ilusio hori edo grina hori, ba, azkenean ikusten dugu gure ama biologikoa edo jatorrizko ama dela gure sostengu edo guk, ez dakit, ikusten duguna como incondicional. Badakigun hori esaten dute, bueno, aurrerago daukat bueno, galdu dut gidoian, baina batek esaten du hori, ez? Ba, jo, ohartzen naiz, saiatzen naizela tribu boioa egiten, baina azkenean kostatzen zaidala gutxiago laguntza eskatzea nire amari, nire lagunei baino, ez? Eta hori da, bueno, buruan daukagun alako ruku-ruku bat. Orduan, bueno, nire ustez beste korapilo bat da ikusgarritasunarena. Ba, alde batetik nabarmentzen dugu amatasunak ikusgarriago egiten gaituela, bai? Ja ez dago armairurik. Ja umeak esaten duenean bi ama ditut, ja zu esara laguna, ez? Zu zara ama eta hortaz ba zara bikote, ez? Orduan adibidez Gracia Trujillok esaten du. Igarotzen ditugun espazio guztiak politizatzen ditugu. Familia baskariak, laguntza bidezko ugalketarako klinika, erditzea prestatzeko ikastaroa, pediatraren kontsulta, parkea, eskola, kalea, eta bar, ez? Baina liberean, ba hori, ba, gertatzen zaigu, ba azkenean sentitzen dugula garela, ba kolore kuota edo kuota LGTB friendly unibertso oso heteroarautu batean, non ez dagoen disposiziorik gure eraldaketak bueno, hartzeko edo eta haien begirada zabaltzeko, ez? Eta, bueno, supertxarto noa denbora aldetiko hartzen naiz. Orduan, bueno, ba, hortan ere iruditeria aldatzaren premia. Orain bai berriro saiatuko naiz konpartitzen pantalla, ia lortzen dudan ondo. Bale, ba, pikutara, sentitzen dut. Bale, ba, ekarri dizuete berez, hori, ba, Omami Blue izeneko Instagramer batzuen irudia, ez dakit ezagutzen duzuen, da, familia lesbiko nire ustez ez politizatu bat, eta orduan da, familia perfektua, ez? Eta, bueno, igartzen da, ba, klase aldetik, ba, gaitasun handia daukatela, oso txuriak, oso lirainak dira biak, eta bar, ez? Orduan... Omami Blue hauek jarri dute komentario bat argitalpen bat Instagramen esaten en muchas ocasiones hemos recibido mensajes diciendo yo no pensaba que las lesbianas erais así, yo antes no lo veía normal, os veo y nos veo a mi marido y a mí, veo que no somos tan distintos. Y yo les contestaba, ¿cómo pensabas que éramos las lesbianas? ¿Que íbamos siempre sobre un camión y vestíamos con camisas de cuadros? Bueno, orduan, jo, ba, nik irakurri nuenean, emakume batek ikusten duela Omami Blue, y os veo normales, y me veo a mí y a mi marido, ba, niretzat hori ez da piropo bat, ulertuko duzuen, ez? Orduan, bore, iruditzen zait, hori dela, ba, mainstreaminean dagoen amatasun lesbikoen iruditeria. Eta orduan, niri iruditzen zait, ba, premiazkoa iruditeri hori aldatzea. Eta hori aldatzeko, ba, besteak beste,
ba, adibidez, elkarrizketatu batzuek, Valentziako Ziklo Boyers kolektiboko kidek, ba, nabarmentzen dute, izan zaitezkela Marimutil, eta ordunaldia eraman, eta bularra eman. Eta horrelako referenteak, oza, badirudi bestela, beti, fem, ez, ba, lesbiana femeninoa, izan behar duela, ba, ordunaldiko hori, desira hori daukana, eta hori gorpuzten duena, eta aldiz, ba, Marimutila da aitaren rola betetzen duena, ez? Orduan horrekin apurtzea ere badela garrantzitsua eta horrelako erreferenteak behar ditugula. Orduan erreferenteak adibidez ba, bat da Estatu Batuetako komiki bat, The Pregnant Butch, la, ez, Marimuti laurduna, eta beste bat hurbilagokoa da Bartzelonako LGTBI zentroan zabaldu berri den erakusketa bat, ba, aurdunaldi, bueno, ba, hori ez, ba, maskulino, butz, ezbitar, eta horren ingurukoa. Vale, orduan, bueno, ba, bukatzeko kontatu nahi dizuet, ba, gure amatasun boioen proiektuan, ba, liburuan zein gure topaketetan agertu diren beste kezka batzuk. Bat da, konturatu garela, amatasun boioa idealizatu samar geneukala, eta batez ere, ba, bikote heteroekiko arropuzkeria jarrera bat geneukala, ez? Edo uste genuela, ba, gure proiektuak errazagoak izango zirela, ba, ba, parekidetasunaren aldetik, eta hori bada horrela, baina ohartu gara agertzen dena, eta guk aurrik ikusten ez genuena dela lehia. Gure arteko lehia, kompetentzia. Eta horrek gatazka pila bat ekartzen dituela. Orduan adibidez, orain dela gutxi, Andrea Momoitio Pikarako kideak esan zidan, bere sentsazioa dela, bere inguruan dituen ama boio ia gehienak, dibortziatu egin direla lehenengo hiru urteetan. Lorena, dakit. Orduan, bueno, orduan leia, hori ez daukagu presente, ez? Orduan, bueno, irakurriko dizkizuet pare bat pasarte, amaiak esaten du, jare jaio zenean, ainarari zera esan nion. Mesedez, inoiz ez dut zure ahotik entzun nahi ni bestea naizela. Ez ezazun niratzean hitz egin beste emakumeek haien gizonei buruz hitz egiten duten moduan. Umea motxilan edo taulkian nik eraman nahi nuen beti. Ez dut, hau da, ama ez aurduna, bale? Orduan, haien kasuan, biek saiatu ziren aurdunaldia aurrera eramaten, oza, aurdunaldia lortzen, amaiak ez zuen lortu, abortua izan zuen, eta berez, ba, bere bikotekidea bakarrik, ainara bakarrik izan da ama biologiko edo aurduna, ez? Eta hori amaiak, ba, terapia egin behar izan du, eta oso txarto eraman du. Orduan, horrelako doluak ere egoten dira gure artean, eta tabu horiek urratzea, ba, garrantzitsua da. Orduan, esaten du, umea motxilan edo taulkian nik eraman nahi nuen beti. Ez dut esango bularra ez ematearen kontuak postu ninduela, baina bai onartu behar dut biberoia ematea eskertu nuela. Umei nire abizena jartzea ere eskatu nion. Terapian hori guztia landu dudanean identifikatu dut hor barruan zegoena. Alegia gutxiago sentitzen nintzela. Jare inkubagailuan zegoenean nik hartu nuen baja. Eta leuzemia izan duenean hiru urte zegoen naiz lanera joan gabe. Hori dena oso era kontzientean egin dut. Baina niri inork ez zidan galdetzen zer moduz nengoen. Jendeak ez daki guri erditu ez diren amei nola deitu ere. Bai? Orduan, bueno, daukagu hori ba, bi, oza, kontraste moduko bat, alde batetik ama zaurdunen, ba, bezgabetasuna, zaurgarritasuna, aitortza falta, eta horrek provokatzen duen, ba, batzutan, inbidia, leia, edo dena delakoak, bai? Beste batek esaten du, hau ez dut hartu nire liburutik, baizik eta ama eme ume izeneko amatasun feministei buruzko liburu batetik, eta hor agertzen den ama boio ezaurdunak esaten du. Inguruan aita bezala tratatzen ninduten, bizkarrean zapladak ematen zizkidaten, baina ni ez nintzen aita. Ama nintzen, baina ez ama aurduna, eta ez nuen bularrik ematen. Nor nintzen orduan? Ama deitzen didan izaki hori ikusten dut, begira da horrekin begiratzen didana, eta esaten didana, ama, ez naiz zure umetokitik jaio, baina nire ama zara. Zalantza guztiak usatzen zaizkit orduan. Bere zelula guztiekin maite nau. Berak ez du dudarik, bere ama naizela. Ni naiz hori zalantzan jartzen duena, ergela naizelako eta sistema karrapatuta naukalako. Bai, orduan, bueno, oso unkigarria egin zait hori, ba, berak
bere zelula guztiekin, ez, adierazten dit, ni naizela baita ere bere ama, baina azkenean ni sisteman sartuta nago eta askotan ba, hori, ziurtasun falta hori daukat, ez. Orduan, bueno, ba, iruditzen zait baita ere, ba, emakume bezala, hasiak eta irakurriak izan garelako, naiz eta desertoreak izan, autoexigentzia eta kulpa biderkatu egiten dela gure esperientzean, bai, eta horregatik ba, ditugu, bueno, oza, bai sufritzen dugula, eta esan nahi dut honekin, amatasun naren instituzio patriarkala bai sufritzen dugula ba autoexigentzia eta kulparen bidez besteak beste bai eta bestetik ba ama aurdunen testigantzak ere jaso ditut ba adierazten nola hasiera batean eta nik hau bizi izan dut era oso argi batean hasiera batean sentitzen genuen ba izango ginela bi ama eta ez nagoenez maromo batekin matzirulo batekin ba nire bikotea izango da super parekide bai eta gero konturatzen naiz ba erditzeak eta edoskitzeak badaukala bueno, ez dakit presio bat, baina badaukala ondorio bat, eta lehenengo hiru urteetan, ba askotan umearen atxikimendua, ba erditu denarekiko, ba asko handiagoa dela, eta horrek asko agobiatzen nahuela niri, eta beste amaboioi ere. Orduan hortan agertzen da, ba espero genuen, amorrua, erremina, sumendia, ez? Hablamos de la furia de la madre gestante gure taldean eta estanda horiekin, ez? Eskerrak Adrian Ritz daukagula, ba ulertzeko, ba bueno, arazoaz dela gurea, baizik eta alde batetik amatasunaren esperientzia oso ambivalentea dela eta oso bortitza dela eta bestetik ba sistemak ez duela laguntzen, bai? Isolatuak sentitzen garela, bueno, tribua falta zaigula eta guztia. Eta tribua falta zaigula, esan bezala ba alde askotatik, ba izan daitekelako jatorrizko familiarekin oraindik ere harremana oso txarra izatea, lesbofobia familian berriro ere agertzea eta izan daiteke alaber ba hori lagun taldea galdu izana edo isolamendu prozesu horretan egotea, bai? Bueno, kontrolatu nahi ez dudala aipatu, baina heteronormalizazioaren beste prozesu bat askotan jatorrizko familiarekin harreman oso txarra izan dugunok, zenbealabak izan ditugunean, ba, zenbealabek egin dutela pegamentu moduko efektu bat, eta hori ere interesgarria iruditzen zait, ez? Orduan bapatean, ba, igual, ez dakit, zure amak ezuen, zure bikotekidea ezagutu nahi, baina orain amama denez, onartzen du eta gonbidatzen zaituzte, ba, udako etxera eta elkarrekin lo egin alduzue, ba, bere aldamenean eta dena ondo, ez? Orduan, bueno, horrelako traumak lantzea ere, bada gure taldean gehien egiten dugun gauzetariko bat. Gero aipatu nahi dut labur-labur, eta honekin hasiko naiz bukatzen, liburuan jaso ditudan elkarrizketen artean, alde batetik, bueno, ikusten da ez garela lesbiana edo boiera bakarrik, baizik eta beste intersekzio pila batek gurutzatzen dutela gure esperientzia. Eta bereziki, Tania izeneko emakume bat errefusiatua da, Nikaraguakoa, etorkina, eta berak azaltzen du nola Nikaraguan amatasun lesbikoa zen bere familiaren ezaugarri nagusia, baina Espainiako estatuan ja hori ez da ezaugarri nagusia, baizik eta beste guztia. Orduan irakurriko dizuet bere karpentxo bat. Hemen ez naiz lesbiana bakarrik, hemen beltza naiz, Nikaraguan ez bezala. Hemen lodia naiz, Nikaraguan ez bezala. Hemen migratzailea naiz, Nikaraguan ez bezala. Eta jakina hemen lesbiana naiz, Nikaraguan ez bezala. Europan lesbiana batek izan behar dituen parametroak betetzen ez ditudalako. Eta horrez gain, errefusiatua naiz. Eta hori da inguruan dudan kaka guztiaren edalontziak gainezka egiteko falta zitzaidana. Bai, orduan, bueno, hori ere agertzen da, nola, azkenean, ba, lesbofobia bizi dugu amatasun proiektuetan, baina lesbofobia soilik bizi badugu, hori da, ba, privilegiatuak garen seinale. Eta nola oso desberdina da, izatea, ba, nire kasuan bezala, ba, bi ama, bikote, ez, monogamo, txuri, klasertainekoa, edota, larrara txokola bezala, ba, Marokoko, emakume, etorkin, ama bakar, ez, ba, komunitate musulmanarekin apurtu duena eta bar, boieroa, bai? Eta hildo beretik, ba, bueno,
amaiak, lehen irakurri dizudanak, ba, izan dituzte bere bikote, oza, bere amatasun proiektuan, aborto pila, heriotza gestazionala, alaba nagusiak leuzemia izan zuen, ez? Eta hortan, ba, interesantea iruditzen zait, ba, berak nola ekartzen duen kontu hau, eta esaten du. Ni oso beldurtia naiz. Jare jaio aurretik, Bilabonan bizi ginenean, 6.000 biztanle ditu, Ainarari esaten nion. Eta umeari barre egiten badiote bi ama dituelako, pasa dugun guztiarekin uste duzu horrek kezkatzen gaituela, gauza bera gertatzen zaie harrerako umea duten amei, izugarrizko mutxila dutela, eta azkenean lesbiana izatea bigarren plano batean geratzen dela. Vale, orduan, bueno, bai ikusi dugu hori, ba, askotan gure eguneroko traumatxo horretan ba, ataskatuta geratzen garela, baina badaude familiak non izugarrizko dramak bizi izan dituzten, eta kezka horiek ba, geratu diren beste plano batean. Eta ja bukatzeko, ba, iruditzen zait polita dela baita ere, hasieran esan bezala, ba, bueno, bukatu nahi dut umeekin, ez? Eta, bueno, nabarmendu nahi dut, ba, ez dakit dela, ia, gure gurasotasuna eraldatzailea den, baina behintzat badakit gure umeek eraldatzen dutela zeozer, ez? Edo gutxienez hori zalantzan jartzen dutela, ba, eredu hegemonikoa eta araua, eta badaukatela, ba, pentsamolde irekiago bat edo, ez? Orduan, liburuan, hau behin eta berriro agertzen da, ba, lehen esan dako, alarrara txokola. Nire ekarpenan eskatu indartsu bat izan da, eragiteko modu bat da, feminismoak kutsatzen die lagunei. Nire alaba ulerkorra da, ez da homofoboa, ez da matxista. Triste nagoenean eta hau guztia eskutatu nahi dudanean, hau da, lesbiana dela eskutatu nahi duenean, alabak esaten dit. Eta zergatik eskutatu behar duzu, izan zaitez zu zeu, bai? Eta gero, bueno, beste batek, nahi, Nataliak esaten du bere seme alabak nerabeak dira, eta esaten du ba, eskolan ikasi dutenean ugalketa sistema, mutilak eskualtzatu zuela eta galdetu zuela. Maizu, galdera bat, sakila zertarako? Orduan, bueno, ez, ba, hori, ba, asko ateratzen da gai, hau, nola, eskoletan ere gure umeek eramaten dituzten, ba, diskurtso, ba, heteronormatik kanpoko diskurtsoak. Eta beste anekdota holan kurioso bat da, ba, Bet eta Jenona, izeneko beste bi elkarrizketatuen alabak, lagun bat du, bai? Eta lagun honen gurasoak dibortziatu dira. Orduan lagunak, guraso heteroak. Orduan lagun honek esan dio bere amari, jo, ama, zergatik ez zara emakume batekin maite mintzen? Bai, anuk bezala, ba, ikusten dudalako askozaz ere ideia onagoa dela boierismoa nire amarentzako heteroseksualitatea baino, ez? Orduan, bueno, gure taldean hau konpartituko genuenean, hausnartu genuen, ba, ze importantea izan daitekeen, ez bakarrik gure diskriminazioez eta zapalkuntza saritzea, baizik eta batez ere, eredu desiragarri bihurtzea, bai, esparru heteroetan edo bueno, hegemonikoetan. Bueno, hori da ekarri dudan txapa, esan diot Lorenari 45 minutu eta luzatu naiz pila bat, barkatu, da nire lehenengo aldia hitzaldi honekin eta ez dut ondo neurtu. Lasai, lasai. Bai, bueno, planteatuta genituen iguale galdera batzuk botatzea, bueno, nik banituenak batzuk botatzea edo ine etorri zaizkidan beste batzuk, baina pizkat ikusita planteatu eskuzun, hasieran planteatu eskuzun denbora eta holan sortziak aldera bukatzen saiatzeko igual egok ikusten dute hemen zaudetenok edo zerbait igual neoko hitza zuei emotea. Bai, eskatu nahi doztu eta asko esluzatzeko porque eskatu doztien hiri berari bueno, pues fiskat itzu, o sea, mikrofonoa gatik edo nik botatzea berari. Orduan, bueno, pues zuen galderak edo hausnarketak edo iritziak uste dut importanteak direla botatzea. Eta hasieran astu zaidala esatea, ez dakit jende dagoen online konektatuta, badagoela telefono zenbaki bat, norbaitek nahi baldin badu galderarik edo bide horretatik bota, ba, 6-2-7-4-7-6 zenbakira aldauela idatzi eta planteatuko dizkiogula Juneri edo hori gaba galderak, edo iritziak.
Oinda momento txun-txun. Egon lasai, ez baldin badituzue galderak nik botako dizkiot batzuk, baina igual, o sea, aproposa ikusten dute, pues hori, pues orain zuei leku ustea. Ikuste ditu superaien arpegiak orain, ez? O sea, bai, bai, bai. Ah, bueno. Ez dakit inor nahi duen zerbait bota. Ez naiz aurreratu nahi, bueno, pues aurreratuko naiz. Eta gero zuek nahi behar usta zuen niri interrumpidu, pues bebai. O sea, niri, bueno, pila bat gauza, aipatu dituzun gauza guztien artean, holan berreskuratzekoak edo direnak, baina holan ariketa totxo bat egiten pizkat aukeratzeko zeintzuk daukagun denporarekin zeintzuk planteatu. Importante iruditzen zaizkit, como bi kontu aipatzea. Bat, bueno, asko nire prozesuan pertsonalean, baina eragin politiko oso handia duena asko izan dudana da, amatasun boioen nortasuna ikuspegi kolektibo batetik eraikitzeko beharra dudala, ustot badagoela. Nire bizipenetik bebainik nire boio nortasuna oso modu argi batean eraiki dut kolektiboki, osea, gero naiz eta individualki ere bai horrego naiz nire mobidekin, baina oso modu argi batean eraiki dut hori beste batzuekin pues harreman hoietan eta ba, esparru politiko edo militantzia esparruetan hor eraiki dudan eta hor eraikitzen dan nortasun badala. Eta honetan topatu naiz, eta izan da holan, osea, topatu naiz izugarrizko utzune batekin, osea, ez nuena aurre ikusi, ez, osea, ama izan nintzenean, ni gainera ez naiz ama biologikoa nire alabarena, orduan horre usteot gainera bereziki horretan badagoela behar bat hori kolektiboki eraikitzekoa. Eta, bueno, alde batetik hausnarketa hori aipatu duzuna, baina importantea iruditzen zitzaidana berreskuratzea. Eta gero, bi planteamendu, ez? Nahi nizun, badakite maternidades boio taldean zaudetela, pizkat Bizkaia inguruan edo zaudeten boierak edo osatzen duzuela. Importantea iruditzen zitzaidan, como planteatzea bi kontu honen inguruan. Aberre, uste duzuen nahiko eztabaida ni pertsonalki daukadalako honetan eta konpartidu da nenean ere bai pues, nahiko eztabaida dago honekin. Uste duzuen amatasun boieroek esparru bereizia behar dutela edo gainontzeko disidentzia edo diren familiekin batera landu daiteken kontu badala. Eta gero beste alde batetik ba ere bai gustatuko litzaidake lan behintzat labur zareen inguruan dauden zareen inguruan guzti osea importante uste dute eta lehengo hausnarketa horrekin batera edo horreri helduta eredu eta erreferenteen behar hori oso handia dela hau egiten dugunontzat edo eta orduan bueno pizkat horren inguruan zer aldozkuzun kontau zaren edo Euskal Herri mailan, Estatu mailan edo. Ba, nire kasuan bai sorte handia izan dut, ba, hainbat prozesutan egon naizelako parte hartzen, ez? Orduan bereziki hori amatasun boioen proiektu honetan histeria kolektiboak martxan jarri zuten, hain zuzen ere, ba, histeria kolektiboko bikote batek bueno, ba, ama izan nahi zutelako eta referente falta zutenez, ba, esan zuten ba goazen sortzera, ez? Espazio hau. Orduan hau konfinamendu garaian sortu zenez, berez izan behar zuen, ba, Bizkaian eta aurrez aurre, baina gertatu izan dena da, ba, online
online egin genuela. Orduan ba gutakori gutariko batzuk bagenituen lagun amaboioak, baina beste herrialdetan, ez? Beste lurraldetan. Orduan egun daukaguna da hilero Zoom bidez batzen garela eta hor ez gara bakarrik Euskal Herrikoak, baizik eta badaude Kataluniakoak, orain dela gutxi arte Valentziakoak, Granada eta bueno, beste tokiren bat, orain ez dut gogoan. Orduan, bueno, gutxi gara, azkenean mantendu gara, osea, lehenengo bileran arrakasta izan zuen eta jende gehiago egon ginen, baina azkenean egonkortu gara, bost familia boio eta sortu da gure arteko kuadrilla moduko bat. Orduan, pasaden udan Oporretan joan ginen elkarrekin eta izan zen, bueno, itzela, izatea badaukagu gainera asmo hori, gutxienez urtean behin egitea gure aurrentzako ere, horrelako topagune bat eta hori, taldea izan da garrantzitsua, diskurtsoaren eraikuntza kolektibo honetarako, baina baita ere, zaintza sare moduan. Eta egunerokoan, WhatsApp bidez ere, gaude konektatuta, eta planteatzen ditugu, lesbofobiari buruzko ezinegonak, baina baita ere, ez dakit, askuntzari buruzko edozein gauza, ez? Azkenean, ez dakit, mugimendu librea edo kasketak, rabietak, norekin hitz egiten dut hau, beti heteroekin, ez? Parkeko amatxu heteroekin. Orduan, bueno, eguneroko amatasuna egunerokoan, boioen artean hitz egitea ere, polita izaten ari da. Orduan, gainera orain hasiko gara taldearen birplanteatze prozesu bat eta litekena da taldea irekitzea. Orduan interesa baduzue, jarri harremanetan histeriarekin, aurrez aurre ere egin dugu topaketa bakar bat Euskal Herri mailakoa, Larrabetxun, pasadan urtean, eta saiatuko gara Araban ere baten bat egiten eta hortaz hor dago asmo hori. Eta gero norbaitek interesa badauka, histeria kolektiboak ere amatasun bisexualen inguruko proiektu bat martxan jarri berri du. Orduan, bueno, egonda behar hori, ez? Nola ama boiok badaukagun espazio hau, baina bisexualitatean kokatzen diren amek igual ez? Eta eskatu dute espazioa eta orain sortzen ari da. Orduan, zure galderari buruz, ia espazio bereiziak edo mistoak, heterodisidenteak, Madrilen badago kolektibo bat oso potentea, familias heterodisidentes, familias HCD, Gabriela Biener eta hauek daude hor sartuta, eta, bueno, iruditzen zait planteamendu baita ere oso erakargarria, eta, bueno, ni normalean ez ditut muturrak aukeratzen, niretzat bi ereduak beharrezkoak dira. Eta iruditzen zait, batzutan ondo dagoela, gure espazio propioa, baina bestetik bereziki ama bakarrekin, iruditzen zait, bikote boio, eta ama bakarrek egin dezakegula aliantza askozaz ere garrantzitsuagoa. Adibidez, familia liburuetan gertatzen zaizkigun mobidak, elkarrekin salatzeko, edota protokoloak esan dako Osakidetzan ze protokolo erabiltzen dituzten gurekin, hori guztia lantzea, uste dut elkarrekin edo gurasotasun baimenak, oza, pila bat gauza ditugu elkarrekin konpartitzeko modukoak. Thank you.